Excel-Learning programa erabiltzen ikasi baino lehen, nire iduriko egokia da jakitea pixka bat zer den, definizio orokorra, eta bestalde jakitea zertan laguntzen alduen Moodle irakasle bat bere lanaren egiten. Beraz, hasteko Excel-Learning zer da? Excel-Learning da frantsesez exercizeur delako bat. Egan nahi du asistente bat lagunduko duena irakaslea bere klasearen diseinatzen. Egan nahi baitu hainbat baliabide jarduera lan desberdin, antolatzen sekuentzia laburago batean, adibidez klase batean emaiteko antolatzen lagunduko dio. Hala. Beraz, lagunduko du hori diseinatzen forman emaiten. Excel-Learning da programa bat ez dena Moodleen aparte dena, eta sekatzen balin baduzue Googleen, atxemanen duzue erreski, hainbat informazio horren inguruan, eta hemen webgunea programaren deskargatzeko kasu egin excellearning.org gunetik deskargatzea, eta ez beste dozoin gauza zeren bestenez batzutan zikinkeriak sartzen dira ordenagailuetan. Beraz, hortik deskargatzen da, instalatzen da zuen ordenagailuan, eta honelako zerbaiten itxura du. Idekitzen duzuelarik, badu olako itxura bat, eta zuek hemen zuen sekuentzia, zuen klasea antolatzen ahalko duzue, eta horretarako sortzen ahalko dituzue horriak, azpi-horriak, azpi-horriak, eta hoietan emaiten ahalko dira aktibitate batzuk, emaiten ahalko dira irudi batzuk, emaiten aldira beste webgune batzuetarako loturak, emaiten ahalko dira hainbat gauza. Eta bukaeran, unek sortuko du eksekutagarri bat deitzen dena, zen exekutable, sortzen du karpeta bat autonomoa dena eta erabiltzen aldena edo ordenagailuan berean, deskargatuta hori dekiz, edo gure kasuan egiten dugun bezala, Moodleen sartuz. Eta Moodleen irekiko luke guk programatu dugun hori guzia, programatu dugun hori guzia irekiko luke. Hala. Hori da pixka bat laburki erraiteko. Ni zertan lagundu nau Excel-Learning programak. Orduan, hastapenean, nire ikastaroa ematen nuenean, ikastaroaren formatua gaikako formatua zen eta horrelako zerbait zen. Baziren bazterretan hainbat baliabide eta erdian agertzen ziren nire programazio atalak, hemen ez da ongi ordenatua, gehiago ordenatua da lan unitateka edo gaika edo... Orduan aldi guziz ematen nielarik lan bat, agertzen zen olako bloke bat eta giberetik agertzen ziren azalpenak, lanak eta bar. Orduan horrek zer ekartzen zuen ikasleen dako, agertzen zitzaien gunea piskatola, lan tartina batekin erdian, etzen biziki begibistakoa komunikazioa, forma aparte gelditzen zen, beraz, ni behartzen ninduen aldi guziz gauzak berantolatzen, berriz ordenatzen, etzen hain argia. Beraz, ikasleek ere, batzuetan, jarduera batzuk ikusten zituzten, besteak ez zituzten ikusten, ez zituzten egiten, eta itxuraren aldetik etzen hain eroso. Bestalde, momentu batez lan bat behar balimazen berriz egin edo behar zen duplikatu, edo mugitu, gelditzen zen pixka bat jutz eganen dugu. Beraz, ondoko urtean, zer egin nuen? Hemen atxiki nuen hori guzia. Hemen sartuak ziren nire baliabide guziak, nire jarduera guziak, atalka, gehiago gaika sekuentzia kronologikotan baino, atxiki nituen horiek guziak, baina gorde nituen. Hau da ikasleak hauek guziak ez zituen ikusten. Eta eman nuen ikastaroa formatu idekian.
Goitetuko dugu pixka bat. Beraz, eman nuen ikastaroa formatu idekian, eta ikastaroan lehentasuna eman zitzaion bapatean taldearen komunikazioari. Foroa agertzen zen hemen modu zentral batean, azken mezuak hemen agertzen ziren, beraz, egindako azken oharrak, azken berriak hemen agertu ziren lehentasunez hori zen ikusten, eta gero bestelakoak gelditzen ziren aparte hemen karpeta txiki batzuetan. Eta hemen joan nintzen antolatzen, beraz saioka. Lehen saioa, bigarren saioa, hirugarren saioa, eta jendeak klikatzen zuelarik olako baten gainean, idekitzen zitzaion karpeta bat, zeinetan agertzen zen programazioa, beraz, zer eginen dugu programazio honetan, beraz, baziren 3 lan nagusi, eta gero, zer egiten zen atalka. Beraz, antola ziteken, beste gisa bat ez Nikola antolatu dut, gehiago lan unitateka emaiten bainituen gauza batzu, antola ziteken trebetasunen lanketaren arabera, eman ziteken ataza oso baten programazioa hemen, ataza urrea, ataza feedback eta abar. Egin ziteken zer nahi gauza, nik hola antolatzen nuen, eta gero hemen ematen nituen ikasleentzat egiteko interesgarriak ziren jarduerak. Eta jarduera horietan, gehienak ziren jadanik Moodleen nituen baliabide horiek. Justuki hor gorde genituen baliabide horietarik batzuk. Adibidez nahi nuen hau egin zezaten, ematen nien hemen, lotura moduan hementik. Beraz, nola azpait, Moodleen ziren gauza horiek denak, beste gisa batez aurkezteko parada ematen zidan, eta askatasuna inetzez handiago okan nuen, hasi bain nintzen, gauza batzuk berriz emaiten, zonbait asteren buruan, ikusten nuelarik zerbait antzia zela, berriz baliabide bat berriz ematen nien ikasleei, posibilitatea emaiten zidan, nire gai eta lan unitate desberdinen artean pixkanaka itzinatzen joaiten batzuetan eta besteetan, dosifikazio hori eta hobeki kontrolatzen laguntzen ninduen. Eta batez ere ikasleentzat argiagoa zen. Hau da, aste untan, klase honetan egin beharko den lana. 3 atal ditu eta badira barnean hainbat azalpen eta ariketa. Ikasleak funtzionatzen du kuadro unekilan. Eta orduan ez da gehiago galtzen, ez du hainbeste antziko, dena hemen gelditzen da. Eta itxuraren aldetik hainitzez txukunagoa da. Beraz, hori da, piskat nik erraiten aldutana, Excel-learningari buruz, ni hortako hasi nintzen erabiltzen, emaiten zituelako hori, piskat argitasuna, edukien antolaketako askatasuna handiagoa, eta ikasleentzat zerbait erosoagoa lan egiteko. Erabili dituzten, hemen sartu dituzten baliabide gehienak, erranen dugu 180, diadanik Moodleen sartuak nituen horietarik batzu dira. Gutxitan joan naiz beste zerbait egiterat, baina posible izanen nuen, emaitia ariketa batzu, ariketa analitiko zilodun horiek, emaitia aktibitate bat zuzenean hemen sortua, ez Moodleen sartua, baina hemen sortua aparte, egiten alko nituen gauzak gehiago, baina nik gehiago erabili dut Moodleen osagerri gisa.